Bueno, talo berezi batzuk ingo ditut, zuetako askok eskua burura botako dituzu agian, da bronka botako dituzu, eta, bueno, parkamen eskatzea, hau nik pixkatolan, iurrikeri txiki bat nahi nuen egitea. Eta ingo dituana da, taluak, bai, hemen daukat harto irina eta gero urra bagizue pela izan behar da. Naztu, ingo dugu, pixkat utziko dugu pausatzen, txistorra ingo dugu, frigituko txistorra, eta gero, behin taluak inda euskagunean, ingo ditugu taluak, eta ingo ditut talo txiki batzuk. Txistorra jarriko dizkiogu pusketa batzuk gainean, gero gazta moztuko dugu gainean, eta hori labean sartuko dugu pixkatu urtutzen. Orduan geratuko daulako pizza antzeko bat, eta gero arrautza frigitu batzuk ingo ditugu, eta hau lagungarrien moduan, da nahi dugu taluakin busti arrautzak, taluakin, bestela ogilakin. Hau ez da, nitxeko ez. Baina hau etxia nitxeko gune batean, bueno, bai, zan daiteke gaulako gauza polit bat. Orduan, bueno, hasiko nahi zeiten, gatz pixkat botako dut hemen, eta gero esan dakoa. Urre pela, Hemen daude, 250 gramo harto irina, eta gero 250 ura, Olako gozat antolatzeko, zer da, olako dimensioa eta horrenbeste jende etorri bat, zaiena, Joseba, zer da? Hau dena koordinatzeko, ero... Bueno, egunean bertan, gure kasuan agian, lesaka ezagutzen baduzue, zirkuitoa, ibilbidea. Zenbateko ibilbidea izango da? Ibilbide, ez da lehenagoko bezalako ibilbideak egiten ez, 3.400 metro, 3 kilometro terdi, zango ditu. Eta gaur egunean eskatzen dien segurtasun neurriak eta aholkatzen dute alik eta gutxieni herrigunea ukitzea edo herrigunetik kanpo egitea. Eta bai gure zera ibilbide batzordeak lortu duela, ibilbide polit bat, 4 gunez eta gune horiek ongi hornituak egonen dira, janta datekoa noski, eta ongi pasatzeko, eta musika, eta aurrentzat, eta beti bezala. Jende guztientzako gaina egoten dela aukeretan, ez? Ez dela bakarrik, jende guzti bolakoetan aurrentzako ero, baina gaur egun adin guztietako, antolatzen den festa izaten da, ez? Hori da. Eta zaila, hoxe aparkalekuak, nola ez? Bai, hori galdetu behar nintzun. Eta lesakara nola hietu, ez? Nola iritsi. Hortxe gabiltza, eta gure bilbide batzorde erran bezala hortan dabila, buru belarri, eta garraio publikorik ez dugu bortziritan. Bai aparkaleku handi bat izanen dugula, kotxentzako, landazelaitan, edo landazelaia eremua seguraski Lesakara San Fermintan ere joaten den jendia ezagutzen du, bertan kanpinak eta jatzen direlako, antxe kotxentzako kotxe honi sartzen dira bertan, baina Lesaka hortxe, ez mendiz inguratua, eta baditu lurre eremu eta belardi batzuk beran ere, beratik autobusak jarriko dira, zirkuitora ibilbidera Lesakara hurbiltzeko, eta baita ere San Ferminetan egiten den bezala, hiriburuetatik edo garraioa egun berezia denez autobusak antolatzea. Bai, hori nik uste herri gehienetan antolatzen direla autobusak eta hori, eta nik beti gomendatzen dolakoetan. Enteratu zuen herrian autobusak ero ateako dien, nondik ateko dien, eta hor gaina, lasai juten gara, hor bakizu gaur egun, azka olako egun berezitan eran behiten dugu, eta gero, ez dauko arriskuri, kotxia hartzeko, eta... Gure aholkua hori. Eta azken urtetan ikusi denan, batez ere, eta guri ere hortan ari gara eta hori prestatzen, bezperatik, eta guri ere kaso berexia, hortzegunetik besta izanen delako, zubila, hortzeguna hortzila, larun bat eta urriaren 15 Nafarroainez Lesakan, eta ikusten ari azken urtetan, gero eta jende gehiago bezperatik, eta familia giroan etortzen den jendea, furgonetatan, autokarabanetan, eta hortarako ere, lasai, torri Lesakara, hortarako ere aparkaleku erosoak ere antolatuko ditugula. Aitzakiren bat utzi, ez juteko? Nik bat badaukat aitzakia. Ez dago aitzakirik. Badaku zer gertatzen dudan, Durangaldean zer gertatzen zaigu? Durangoko festa, San Faustoak, beti Nafarroinez egin suertatzen daizkigu, eta juten gara normalean, baina urten baten ahiakin, da buruko mina, eta baina, normalean beti gerturatzen gara, olako dutara. Hauten ere. Bai. Ez da baitzakirik.
Holan pixat, aurratu aldi guzue, holan, grupo emater zerbait lotuta daukazue, ero zerbait, ero herrikirolak, ero... Ez, horretan oainik ez. Hori lotzen da, ez? Horretan, gure jarduerak batzordea, horretan ari da, bina oainik. Bai, zema esan duzu, ez? 120 lagun zaudetela, ero hor, ez? 160. Bai, 13 batzorretan banatuak. Eta ze batzen zaite, astero ono egiten zuri? Bueno, batzorde bakoitza pixkot bere funtzionamendua du, bai. Gero hilabetin behin izaten da, iraunkorra. Hoxe batzorde bakoitzako buruekin, koordinatzaileekin, iraunkorra deitzen dena, hilabetean behin biltzen gara, antxe erabakiak hartzen dira. Baina gainerako batzordek ez, autonomia dute, eurek nahi dutenean, biltzeko, eta... Bai, adibidez, orain erronkako batzordeari gara Duatroian. Oin buru belarri ongo zatea Duatroian. Hori da, orain bai. Orduan, batzorde bakoitza, inguruan baldin badu jarduera konkreturen bat, horrekin pixko gehiago. Orain gehiago elkartzen ari gara, bai. Estero elkartzen gara. Baldo kasu bikotela izu, Joseba? Duatroirako bai. Baldo, nik behar du bat. Horkituko zu, seguro. Hartu gana duzu parte gale. Pentsatu dut baiet, lasterka inen dut, igual ikusiko dugu. Urbiltzen delikan ja... Asmoa bai. Bikoterik eta izena eman dugu. Dagoeneko bai, bertan. Baina zer, irabaztea juteko, ez? Ez behintzat. Ez dut uste eta bai zerrenda izena emanen duten zerrenda ikusita zaila izanen da, maila handiko kirolariak ikusi ditut. Zerrendan eta beti bada, Gaur egun, Euskal Herrian orokorrean edozein lasterketetan, Kristo maia lehen esaten, auzo txikitan egoten zin lasterketetan, da horrez da inor jungo, eta erreza izango dira, aztiat, gaur egun edozein tokitan, jendea asko da. Zu gaina mundu hortako pixkat, ez, lan egite zu, eta jende asko prestatzen dela gaur egun. Bai, gaur egun pasada bada, eta gainera orain puri-purian daude mendi lasterketak, eta... Kirola orokorrean? Bai, kirola orokorrean modan dago? Bai, nik kiroldegi batin lan egiten dut eta gilarran bai, ikusten da pixko bat, bertze, ikusten da honitz, igual gazte garaian egin ez duena ere, badin batekin orain hurbiltzen dela gehiago, ez? Eta aurtan ere, ni nabaritzen dut, igual neskak ere orain zorionez, gaztetatik tendentzi gehiago, ez? Gehiago kirola egiteko, eta hori, erran dizuten bezala, adin batekin, lehendabiziko aldiz, hurbiltzen dena kirola egitera ere, haunitz, ez? Zabaldua dago kirola. Kiroldegian lan egiten bauzu, kontuatuko zinen, gu badaude, guk esaten du moduan, urte guztian hortan hiltzen ginen basurdeak, eta, kiroldegira eta juten gara neiko maiz, erolan, eta korrik aitea, eta nabaritzen da, hori jendea, badaola jende bat, beti gaudenak, eta momentu puntualetan, Gabonan ondoren, Aste Santu ondoren, eta jendea, azten da, eta polikiroldia lepo dago. Bai, urria kurtso hasiera ere izaten da potentia, gero urte hasiera, eta hori, udan zintxeago, lehentxeago ere, bai. Baina, aizue, lezakara hor Nafarra inen zera gerturatzeko, ibilbidea iten, 3 kilometro terdi, gauzak ikusteko, hor ez da hola, kirol, ez da izan behar. Aguaitzakirik, zelaia, erresa. Ze izango, ingurutik orduan holan buelta emango dio lezakai, o... Bai, lezakatiko jartzunera doan errepidean, fabrika pasatuta, han inguruan, hango auzoaretan izanen da, ibilbidea. Gizue, gerturatu imaztete. Nik taloaren orea indut, eta oin pausatzen utziko dut, ordu erditxo bat komenia pausatzen ustia, eta bien bitartean, ingo gana da, boixea. Txistorra, pixka frigitu, olio zerrez, tanta botako dio bakarri, eta gero, behin pausatuta daukagunean, ingo itxuguna opilak. Taloak nola ingo dituen, bakizu normalean zuek horako festetan da ikusten dira beti antxosan eta andana, Nik, erakutsi zian amona batek trapua umeldu, zapi bat ondo umeldu, eta irinek eta ibili beharren, nik irina hemen daukat, erabili beharren irinakin lusatu beharren beti bezala, baina trapu bat umeltzen baduzu, jarri hemen trapua, jarri opila bolatxo bat hemen, beste erdiakin buelta gainetik eman, txak, lusatu bertan, eta ez da pegatzen, ez ezer. Eta, trapua zikintzeko teknika bada, baina egia esan ondo ateatzen dira. Eta, ez da inoiz izan zen, egon izan hor liburua dago, Andramari jatetxea Bizkaiko hor galdaka onda ona, eta
eta hor liburuak atera zuen, laro eta mapikoan, bueno, baina nahitxak lagundu zin idazten, eta horra errezeta bat agertzen da taluana, eta horrela usatzen dute, trapuakin. Eta ni bitxia irutxu zitzaidan, da gero ja beste bati baitu nion, esan nuen, bueno, horrela izango da, eta probatu, eta bai, ondo ateatzen da. Bueno, gut txistorrakin, nik imardudan hau, txistorrakin, irugiarrakin, ero txorixuakin, ero nahi dugunakin inalda. Azkenean, denak ondo eskontzen dute gero gaztarekin, pixkaek. Orduan, xolomuakin eikia nahi badu ere, nik uste gaur egun taloakin, edozek eskontzen du, ez? Eta taloa izan alda, euskal fast foodta erolako emati igual? Bai. Ongi. Jarriko ituzu, ez? Taloan egongo dira, jarri barko dira. Seguro. Olako bestatan. Bueno, eta, a ber, gu gehieno suposatzen dut, lezaka bakiula non dagoen, baina, a ber, norbait, kotxearekin gerturatu nahi badu, Bizkaitik, Gipuz, eta ez dakin nun dagoen lezaka. Hori be, gaur egon jente askori, nire kuadriako baktartean, ez dakite, bai, juten dira Tailandiara oporretara eta Kubara eta ez da izer, baina gero lezaka nun dagoen ez dakite. Pixka eta kontatu ingar dugu, nola junero, ez? Kotxeakin nahi duena jun. Bilbotik errexerrexez, autopista azortzia, Donostiraino, bueno, Behobiraino, autopista utzi, eta Behobiti Iruña aldera... Bai, bera alderatuz, Iruña jarriko du, ez? Karteletan, 10 kilometrotara, errexa. Galtzeko aukerarik eta. Irundik hurbil. Bai, eta gainean, bada, zein kartelak eta jartzen dituzte, zein joan lezaka, eta... Bai. Eta Gasteizetik eta etorri ordonentzako, nondik jovena? Gasteizetik aukera, Iruña aldera, edo baita ere Donostia aldera, Etxegaratetik, edo... Bai, Iruñatik, gero horrek, bueno, kurba geixo, eta bidea esan... Bai, baina, bueno, orain... Horri iriki dute, ez? Bai, tunelak egin zituztenetik, bai. Obia da. Bai, egia esan, ibilbide hortan, bueno, kamioiak eta, baina oin ja bidea ireki dutenetik eta ondo dago. Bai, hobekiago, bai. Kamioia beti badaude. Baina, bueno, zuek gaur berakoak eta nabaritu zen duten, lehen Irunetik berara ez da izan bat hartu guzan, baina gaur nahiko askarra dut. Bai, Irunera itzabudu joten. 10 minutotan, Bai. Bakizue, ez daukazua itzakirik, oberena garraio publikoa erabiltzea, herrietatik antolatzen diren autobusak eta horrelakoak. Eta autoan jun behar bazate, behintzat autoa bete. Ez zaitezte june lau bikote lau kotxetan, hartu eta banatu, eta nahiz tokia egon, beti olakoetan hobe izaten da. Bai. Eta gehiago, bueno, zuek pena hori da, ez daukazula garraio, ez daukazue trenik, DF. Lasaitasuna ematen du horrek. Bai. Vale, guri, hoxe, nik hauek frigituko ditut, utziko ditut, eta gero berdi zaite peltzen mazaizkit, zelabean sartu behar ditut. Eta orduan, behin pausatu zaigunean gure talo horea, lusatzen hasiko gara, egingo ditugu, eta gero labian bukatu, eta listo. Listo, ordu erdi pasada, eta esan bezala, zapi bat garbila, hortan garantzitsua sukaldian ibili zuena normalian ez da. Pixkat, umeldu, uretan, gero ondo lehortu, gehiagizko gura. Eta hau, beira, teknika hau, hemendik, Donostin, Santo Tomas egunean egoten dien gaztetxoak hor talo egiten, dei bat, mesedez, pixka dolan nixua eta ondo inzarteien. Ze batzuk gordina jaten dira, eta gero hurrengo egunen danak ezin lanean jun, tripak erabat nastuta izate itxugulako. Ordan, irekingo dugu, eta hartu talo txikibak nahi ditunik, Eta uste zuen hemen ja, umela da honez, ez da itxasten, ez zer, bestela, gaina irin gutxia, bestetara irina gehiago zurgatze, txupatze, orduan, zaigu interesatzen hori ez da. Bare bat ingo itxutona. Batzuko lan bieskuk iritxe dituztenak, artistak eta baina ni ez. Talo egon nahi zenean beti tokatu izan zait plantxan egotia. Eta oin. Aurrak izan esko etxean, jartzik juzu hemen, taka hortik bueltaka ibili gabe. Eta pak. Eta gero, zatik, ez arrabola izan da, arrabolakin fenomeno lusatzen da, hau. Eta batzuk, eskua bota, egongo, txorieneko txiki hori, eta arrabolakin sekula, ez da,
etxian zuen nahi duzuen bezala egin. Nik arrabalakin fenomeno luzatzen da, fin usten dugu, eta listo. Hor, azken urteotan, eta bakarrik ez Nafarroan zen, ibilaldian dolan, gero gaztentzako eta holan erronka antolatu izan dira, ez? Holan kompetizioa, zerbait badukazu ezuek ere ingo duzu? Bai. Nafarroan egunin bertan antolatzen da, lehendikan ja prestatzen hasten diren, hori, erronka deitzen diogu, eta itxen dute goizan zehar, elkarrekin kompetizio bat edo, froga ezberdinak egin behar izaten dituzte, eta hortxe pasatzen dute, goiza lan horietan, bai. Aha, fin. Sí. Bai, ez, hori, taldeka egiten da, DBH 3 eta 4, Bai. dire pixkote parte hartzen dutenak, eta egun horretan zehar izaten dire froga ezberdina, jaialdi bakoitzin egiten dire ezberdinak, eta sailkapen bat egiten da, eta gero finalera aietzen dire, eta goiz pasa polita bat izaten da, jarran txarangaz lagundua eta bar, gune batetik bertzera ibiltzen dire, froga bat egin gune batean, eta hurrengora joan, eta pixko bat ere, bestari bertze zentzu bat edo eman, ez, bertze zeregin baten gazte hauentzako, bertze motivazio bat, ez? Bai. Prebentzioarekin lotutako jarduera ekimen bat da, ez? Eta adin tarte horretan badagizu. Hoxe ez dire ez da aurrak, ez gero horretan ibiltzeko ere, haientzat ere zerbait antolatu behar da, eta hain... Nire gorendik ez dira iritsi horra, eta oindik lasainago, baina aurki tokatuko zait, eta jakin da, ni nolako izan itzen adin hortan, gaixuago. Eta lehenago lan beste zerbait, erolan aurrentzako, baduko zerbait prestatuta? Bai, hoxe lehen jarduera egutegia da aipatzen hasi naiz, eta duatroian gelditu gara. Apirilanen 29ko binakako duatroi horretan, maiatzaren 27 eta 28ko okerrez banago asteburu hortarako ere, bi larun bat eta igande hartuko duen ekitaldi edo asteburuko programa beresi bat prestatu du, eta hortan ere aurrentzako erronka txiki bat edo, zerbait. 6-12 urte bitarteko aurrentzat ere, erronka moduko bat ere antolatuko dugu. Hor Durango gainean ni tartean egon itzelako, ibilaldia baino asteatzu lehenago, etorri ziren ikastola ezberdinetako aurrak, eta erronka zen sukaldean inguru. Eta inbar zituzten etxerik etxe joan, osagaiak lortu beraiek, eskatuz, eta gero horrekin kozinatu eta paella bat inbar zuten. Eta, hor zen pixkat talde lana, nola banatu batzuk, osagai batzuk basa euskaten, baina gero erabiltzeko sukaldean bakarrez euskaten, laban bat, eta hori, behar bazituzten bi laban, galdera batzuk asmatu beharra, eta, banatu ziren, da giro polita, eta ondo hon zen. Joko ematen dute olako hauze, bai. Olako pasatzen dute, eta, jinkan antzeko olako zerbait, eta... Hau bitu, bero otu zait, puskatu ina. Moldearekin olan moztuta, polita eratzeko. Talua berez. Talua izan behar da. Estilo ibizenkoa, zaten dara. Eta bataloak egiten, Juan. Gero ingo dana da, esan dakoa. Txistorra jarriko dio gainean, gazta pixkat, beste bat luzatuko dut. Eta gazta ingo dioguna, holako patata zuritzekoarekin, xerra fin batzuk atako ditugu, gainetik bota, eta labia piztuta daukago, goixe, 60 gradutan ero, eta bakarren eduna da, gero gazta gainetik urtutzia, eta arratza prejito batzuk egin, eta, hau da, lizunkeri bat. Azkenian zein ez zaio gustatzen, arratza prejito eta txistorrakin, dataluakin, Tarteka jateko bikaina. Tarteka? Egunero. Talua egunero. Garai batean, eta beira, hau bai badala kuriso, talua, azkenian artoa, uste du betikoa dala gurea, baina hau azkenian artoa Ameriketan ikarri zutenean orduan. Ezagutu bendun, baina ez dola. Eta ez du nahi patu da, esan duzu lehen webgunea, baina hor jartzen dituzue agertuko da, ez badu atoloian ingurukoak, inbar dituzen ekintza guztiak eta hor zuen webgunean ero badaude, ez? Bai, Nafarroainez, dena minuskula .eus webgunean, hortxe gure Nafarroainezei buruzko informazio guztia, eta gure ikastolari buruzko ere.
urteroko edo ekimen horiek ere, aipatu gabe utzi ditugunak ez, nola ez, artea oinez, Arte oinez. Artea oinez, gainera berriki hori ere aipatzeko dugu. Apiriaren 7an, Iruñeko Kondestable erakus aretoan edo, urtero Nafarroainezek antolatzen duen erakusketa bat, aurten guri tokatzen zaigu, eta 70 artisten artelanak ditugu. Eta erran bezala apirilaren 7an inaugurazio ekitaldia eta ondotik erakusketa hori Lesakara ekarriko dugu. Bai. Zer dira artista nafarrak, ero... Denetik. Zonaldekoak, noski, beste ditugu ere, eta... Nahiko maila altuko artelanak esaten dira urtero, bai. Hortara ere. Trapua lehortu einan pegatzen juten da, apuntatu, tak. Detailea, ni hori ikasten nahi naiz hor baita. Orduan, gaztetxoa, bakizu, busti, berriro, eta hori. Sí. Erran bezala, nafarroinez.eus webgunean. Eta Facebookean da olakoetan da badukazue baita zerbait, horria jarri duzue? Bai. Facebooken ere, hor web horrian ere badago lotura, eta ezak nola den, baita ere Nafarroainez. Bai, bertan Nafarroainez jarri ezkero agertzen da, bai. Eta hor, azken berriak, eta egindako gauzak, eta argazkiek, eta barra agertzen dire, bai. Eta gero beti aulakoetan abestia. Abestia listo da, o labian oindik zer dokazu, labian? Labian oindik. Labian, martxan, bai musika, bai letra, grabazioa falta da, baina martxan, bai. Hori ateatzen duzunean, webgunean edo jentia ja horre, ez? Bai. Irikiko zuen mundu guztia enteratzeko, ez? Ere aurkezpen beresi bat ere ginen dugu, ez? Kanta edo aurkezten denean. Bai. Hori ere informatuko dugu. Bueno. Ba, saio gara, derku gara. Zer, egia esan, abestiak eta olako, batzuk, olako jaialdi berezi eta olako jaialdietakoak, batzuk, gero klasikoa gelditzen dira, eta egia esan izaten da, olako toki batera juten zanean, egun guztia zaudu hori entzuten da, ero pehatzen zaizu, eta aste osoa horre duten abestiarekin. Bai, Nafarroan bat aite ezaguna, berriki Bibiana eta Lodosako Nafarroinez pasatu dela, lingua navarrorun edo, ezagutuko duzue, gura ere aurtengo, barkatu 2016ko Nafarroinezerako ere erabili dute, eta berriz ere haunitza ditu da. Bai. Eta batzuk hori klasiko bihurtzen direla, gero gure herriko festetan da... batzuk gelditzen dire, bai. Badukate... Hori gertatzen horrekin, ero korrikakoakin, ero aurten korrika daukaula baita, eta... Bale, hau, behi gazta da, Enkarterrietako behi gazta. Gorka Olasko izan genduen hemen, gurekin bisitan, hemen bezarka handi bat, eta berak ekarri zigunango gazte batzuk egiten duten behi gazta, egiten dute bat xamurra, eta hau bestea pixkat ondua, eta, zoragarri egin zen, eta hau geratuko zaigu urtuta, hemen luzea da, olioa hemen bero, pixatekin lan ingo du. Oin lanik ez dizu jarri, zer? Parkatuko gero, arrautzan eusko, begitu gero. Lasare. Joseba bakio, sukaldian ez dugula ikusiko lanian, egunian bertan, gero, oin 160, baina egunian bertan zema bolondrez beharko dituzuen, ez? Hori ikastolako gurasoak, lehen guztuak, ikastolako ikasle izandakoak eta dena beharko dituzu, ez? Erronka, leirek ikasleentzako antolatzen den erronkari, konkiz moduko hori aipatu du, bino erronka nagusia hori izango du, bai. Azkenean zema jende kalkulatzen duzu, beharkoz? 1500 lagun beharko ditugula. Bale, eta zema biztanle dauzka Lesakak? 2000 zazpireun. Ui, beharkatu 2000 zazpireun. Ez da lele erratuko inor. Denak lanera. Etxek utzik eta... Baina hori bai dela erronka, ez? Jendia bilatzia, txandak antolatu... Zerrak aipatu ere Nafarroko 15 ikastolen ordezkariak garela urten, Katibai ikastola, eta gainerako ikastolen laguntza izanen dugula. Bertzela zinezkoa izanen zen. Guretzat, eran bezala eta gutxi, ikasle ditugula, 78 familia,
eta erran dugu, 1500 lagun behar direla, egun hortarako bakarrik, gainera edo esperatik antzineko egunetan, montatu dena, karpak, eszenatokiak, eta gero jendeak ez dakiena, urrengo egunean jaso, hori Eta bildu. dena utzi behar da, ezer pasan bezala. Hori da. Egun hortan bertan ere ja pila bat biltzen da, gehiena utzi behar da. Bai, baina, nahiko eta gero urrengo azkenan, ere. kontutan izan olako zenbat jende espero izaten da olakoetan, milaka batzuk, milaka batzuk, bai. 88an, dato batzuk, 55.000 lagun hurbildu ziren. 1988an desakara, 55.000 lagun. Atzera kontra. 150 autobus, eta ez dakitzen bat kotxetan, ez? Pentsa. Eta hori denai, horrei denai behar dezu jendia bideguruzetan, parkalekuan, jaten emateko, txosna guztietan, garbitzen, zaintzen, segurtasunan, kontzeptuak. Ez diazu inungo inbidirik ematen, batere, han ikusiko nauzu segureni, baina inbidirik ezako naiz animoak ematen zen moritxo zeba. Hoxe, sukalde lanetan. Sukalde lanetan, agian naiz, baina gehiagilez, holan, ordu pare bat. Kanpo kaldean ere behar da jendia. Fitxaje berri badu, Vale. Ostara ditzako. Baina, nik uste dut, desiatzen egon iritsi eguna eta urrengo egunean, nik uste dut urrengo egunean gaixotu ingo zaila. Gorputzak aguantatuko izu ordu arte, eta ingo izu, pof. Ez dakit zer izanen denez. Urrengo Nafarroiez aurkezten denean, egun horretan bai lasaituko garela, ez? Horren bezala 15 egun edo pasa beharko dira, urrengo aurkeztu arte. Zuek, Nafarroinezeko onda daukala nik uste, zer da, gehien bat fetxak izaten dira. Euskal Herria berdea da, eta berdea zergatik da berdea, euraldia. Eta nik uste dut olako festa baten nik euraldiak asko baldintzatzen du. Asko nahiritzen da. Urte batzuetan eurilei den badu, agian ez dakit, espero basean 1.000 persona, 60 berrota marroia juntan dira. Eta hor, aldatzen du pila bat, suertea daukazuen, gutxinez, zalantzarik ez izan, eta gure zonaldean, bortziritan, imagina. Eta inguru hortan, zirkuituari buruz, ibilbideari buruz ari ginela ere, gunean edo auzoan, errepidearen gainean, gune bakarra izanen dugu, bertzeiruak barkatu, bi zelai berde politak dira, Bertzebalen fabrikako zeran biltegia edo laminaciones de lesakan, mobinak usten zituzten tokian ure egokitu dugu, baina bertziaran bezala. Eta alako tokiat, eurilei den badu, dena lukazten da, eta ondatu, eta, esan duzuena, auteoak eta sartzeko, zelaiak dauzkazu, ez? Bai. Lokazten bada, zailtzen du, nik badaukat, peiokin badaukat nik harremana, eta peio hori eskatuko egun hortako egun hona jartzeko, eta... Bale, labekua listo dago, arrotzak arrotza frigitxoa, etxian denok itxe itxuzuen muguan. Pare batekin nahiko daukagu, ez? Bai. Oitartekoa eta... Gero talua tokia imarko du talua jartzeko. Talua, bustitzeko. Hori da. Eta hemen italo mordoska ateratzen da, Guk hemen 250 gramo, 350 gramo. Hernanitik ekarriak gure zuzendari jaunari esker gaur jasota. Taluak izan ditu txorienen, nik aurreneko aldia taluak, nik. Ez ditu txorienen segula taluak egin nik. Txak. Beire, lana jarri gara izut. Ateako jazu labekoa, mesez, a ber. Nik uste dut, dagoeneko gazta urtua egon behar dela. Bai, txura derra dunek. Bueno. Elegantia. Hala, elegante. Eta bai. Bat. Eta bi, arkitxu. Hemen daukazuek gaurko nire bihurrikeri txiki hau, baina seguru koxua daola. Hazen porratzen. Zuek hoiek hartu, nik... Leire. Kendu inberko izu txistorra pijarra itxo, baina hau, gero...
Gaina garantzitsua da, bitu, hau, txantxa, txistorran txantxa, espada holan, ez da, hau, talu hola jamar da. Hain busti. Eta bukaerako utzitu, ikusi oso ze elegante, ze kamiseta elegantia eta euskadun. Hauek lortzi badagoia, Joseba? Bai, nola ez, astebururo, gure denda ibiltaria, abila Nafarroan besta eta desberdinetan saltzen. Eta lesakan, noski, Bikiria kaleko 26. zenbakian, antxe denda irekia hortziraletan arratsaldeko 8:00 zortzitara. Eta larun batetan, goizetan, 10:00 ordu bat aterrik arte, eta arratsaldetan 8:00 zortzitara. Eta aparte, Iruñan, ere, San Anton kalean, Aldezarrin, 24in, antxe bertze denda bat dugu, eta ura bakarrik irekitzen dugu larun batetan. Eta gauza, ez, ordutegi 10:00 ordu bat aterrik arte, eta arratsaldetan 8:00 zortzitara. Eta hemen, pixko bat ikusterik baduzue, baina hortaz aparte... Duatuloira juten zatenean, aukera izango zuen, denda lesakan daukazue, eta bertan erosteko, eta ikusten duzue, kolore, da forma, eta danetari daukazue, polita, eta hau, ikusten duzue, simplia, baina eraberia modernoa, eta hau, kolore elantea, hau, pari da, Zorregatik. eta jaten jarraituko dugu, hau, ni sentitzen du, baina horrela jan behar da, esango zuen batzu, baina hau, jan emerda eta gozatu inbara.